eta nirea ez da. Hau, kanpainaren ikur berria da. Sosten bat? Bai, hurrengo legealdian abundantzia egongo denaren seinale da. Gainera, herriaren sostengua esan nahi du. Jendea ez eroriko. Eta, momentu bat da, egia estatzen dudan bilatia. Momentu bat, etxeko guztiak okupaturik daude. Guztion artean bihurtuz magiko, taupadaren besarkada, aiz ez da indarrez birikiak puztu, tarte bihurtuz maitekiro ustu, ta edatu da airean sentimendutan da musika gorpuztu, ikara estasi zalantza disgustu, norberaren barrenean barruan lehertzen zaizkigun beldurrak, ametxeak ostutzen diztuzten lapurrak, geugarenaren aurpegi egia izan nahi luketen gezurrak, gatazka intimo horien ikurrak, gizakoi egi baina dena ez da beltza azkenean, pozak ere badu lekurik tartean, ta hor gabiltza saiatzen iluntasunean amilde giertzean, naiz sufrimenduan eta naiz minean, irrifar bat ateratzen. Puntuetatik haratago, nola imaginatzen duzu zure buruak lan? Hauek jakin ibezi kontago, baina niri idaztia gustatzen da. Baina idazten bazten nahi zendanetan, sekulako lizune ez jabarrote. Gazten nahi sekulako lizun keixak idazten. Baina ere handik, Experimentador. Eleberri erotiko bat idaztia, tal. Pilar Larrea, ez ditu. Pilar Torres, Larrea bizena eta eske bat. Baina, ia. Noa noiani, nera dinaki, edo txiki batean, la de novela erotika. Kiba. Bertxo egotako zuzten. Beste amez bat, aspalditea handi daukatena. Da, eskenatoki batera igo, jende aurrian agertu, eta jendea izirrara basortu zeo se transmitidu. Aktua, hola, bediba, bai. Baina nera dinaki, nola noiani, hoi, estrella, kiba. Beldurraren garaia da. Emakumeon beldurra gizonen violentziari. Eta gizonena, emakume beldur gabei. Poliziaren beldur, lapurren beldur, sarraiari gabeko atei beldurra, telebistari gabeko aurrari, erlojuri gabeko denborei. Txolduta nago, maite minduta, txolduta, mozolo baten pare. Normala, laguna kolizatia, laguna preocupauta, eta ni maite minduta. Bai, maite minuta. Eta horrekin duzta gauzatu planteatzia. Enbeste buelta de
beste gira eta bira, egun ez senyora, maite mintzagatik baja laborala emon beharko zebela. Bai. Enpresagatik emoten da, depresiño gaitxik, bai. Maite mintzagatik, xatik ez. Hori baino gaiztatu nukerrorik ez dago. Ni nago seguro, medikora. Eta gakusten bakatzu hori baten. Egun aldiz idatzita. Mire maite dut. Atzoko partida, kriston partida izan unan, Bai, 22-21, horrelagoa dira askotan ikusten. Baina, zue beti berdin, partidua gora eta partidua bera. Baina ez atzen dutena lehenengo filan, emakume katxarronura ikusi dara. Horrela ezagutu nun, nik nire bertze. Erazuk ere, emakume fin bat topatzen duzu. Relax programa. Oie, txotxolokeriak besterik ez dira. Zuri ondo etorriko zaizuna da, txoke terapia, hori bai ondo etorriko zaizuna. Bai, begira. Zartzik zera bainugela baten musika lasai. Eta bilutzeko intibera, botatzen duzuen berro eta marriko. Zero azpiki, ¡Dios! ¡Se me necesita la vida! ¡Ay, se la gorra saudeala! ¡Tenemos buen día!
Bai,